Ezin dut gehiago, nekatuta nago. Ideia ona ditut, baina hauek garatzeko baliabiderik ez ditut. Eta zure energia berriztagarriak monitorizatzeko aplikazioa benetan erabilgarri izango litzateke pena bat da, ezta? Bai, baina prototipoa garatzeko 3.000 euro inguru beharko genuke. Nondik aterako dut diru hori? Kaixo, zure elkarrizketa entzun dut. Badakizue proiektuak modu kolektiboan finantzatzeko plataformak badirela, ezta? Elkarlaneko finantzaketa. Elkarlaneko finantzaketa? Bai, begira hemen. Hainbat plataformen bidez jendeak dirua jar dezake zuen proiektua garatzeko. Ta jasangarritasunean zentratzen diren plataforma espezifikoak ere badaude. Interneten bilatuz erraz aurki ditzakezue. Funtzionamendua sinplea da. Zuen proiektua deskribatzen duzue, behar duzuen dirua, epea eta eskaineko dituzuen kontraprestazioak. Ondoren, jendeak dirua jartzen du. Baina nor jarri nahiko luke dirua gure proiektuan? Ba, begira kasu hau. Malagako ingenieritza ikasle talde batek itsasoko plastikoa biltzeko dron bat sortu zuen. Eta 15.000 euro lortu zituzten 30 egunetan. Jendea prest dago ingurumen hauetzen duten proiektuetan inbertitzeko. Eta gobernuak edo enpresek ere parte hartzen dute. Bai, crowdfunding plataforma batzuetan enpresek, administrazio publikoek eta herritarrek elkarrekin finantzatzen dituzte proiektuak. Gainera, matching funds programak daude, non administrazio publikoak herritarren ekarpenak bikoizten dituzten. Ezin dut sinetxi, 4.500 euro lortu ditugu, gure hasierako helburua baino gehiago. Eta ez hori bakarrik, unibertsitateko energia ikerketako sailak beraien laborategi utziko dugu gure aplikazioa probatu ahal izateko. Ikusten, crowdfundingak ez du soilik diru ematen. Sare bat ere eraikitzen du. Orain, zuen aplikazioa garatu eta energia kontsuma murrizten lagundu dezakezu. Informatikari bezala, teknologia berrien garapenean parte hartu dezakezu. Baina batzuetan baliabideak falta zaizkigu. Elkarlaneko finantzaketarekin ideia honak errealitate bihurtu daitezke. Zure ideia munduarentzako onuragarria bada, jendea laguntza emateko prest dago. Kolektiboki mundua alda dezakegu.